navegadorean sartu, Firefox edo Chrome, Gmail ipini, eta mendoko lehenengo opzioan klik egin da, hau agertuko erako. Iniciar sesión emoten dugu, eta zuen lekitxoko Gmail aldozu ipini. Hemen kontuz, batzutan fallo bat egoten da. lekeitioeskola.net da. Adibidez, ipiniko banoan letra onditxi hau edo, siguiente motekeran, erraro guztan. Hau agertzen bada, da ez duela idatzi ondo. Dana egon behar da idatzitza, segizan eta espazio barik. Horan. Siguiente mon, eta un kontraseina eskatuko batxu. Ipintzen du kontraseina, eta kontraseina ikusteko, alduzu ikusi beste modu baten. Ikusteko onere imunda, ikusi gondun, ia ondo idatzi duen kontraseina edo ez. Siguiente mon, eta sartu itzen gara. Gmailen sartuta gero, oneri txokolate tabletiari, oneri puntituari emon, eta ikasgelan sartzen gara. Kasu honetan, ez dago bapez, zuen kasuan ikasgelak aukiko dabez, baina imagina klase barri bat sortzen dela eta sartu ingersariela. Egon beharratza zuen oneri plusari, eta hemen ikasgerien kodigua sartu. Kodigua gauke mogu genduan, bale? Eta adibidez kodigua sartuko dut oin, zegoik ikusteko. Eta behin kodigua idatzitza gero, sartu. Sartzen da, eta hemen oso, ikasgelak. Mensaje asko agertuko dira, entiendo eta emon, eta hemen emon da, klik, ikasgelak, hemen agertuko ziren ikasgelak diferentiak. Bale?